Ça sent bon. C'est quoi? Comme moi d'ailleurs. On va y arriver à manquer de fatigue quoi. Ouais. Principal batean zirrena, mesedez urrenatu estatxetara, minutu bat irtera emateko, minutu bat. Tartzen. Urten, tropa arma egin duzi. Ayudo, mesedez 3, un estancadazo.
Alkote produzioz eta alkote gazteen artean, azken opalada egiten gira guintzako, ea gazta norko lehen aprobetxatzen dituen. Hori ongo da gakoa. Para que sirvan en chat, chale de batalla en Chacó, vienen los Luis Temet. Provincias Amala Oselo Lau, Printzako Gazteak Amala Oselo Boz, eta zeruna Amala Hogeta Man. Prestatu mesedez, bularren txandako, Endaika, Ibaialde eta Zestaba Duinekoa. Endaika lehenko kaletik, Ibaialde bigarren kaletik, eta Zestaba Duinekoak hirugarren kaletik.
Daika mesedez, hartu duterako maiztatxa. Traineruok